Eta zuen proposamenetan argi ikusten lez, demagogia asko ikusten dugu, diskurtso erraz asko, proposamen bidera ezin asko, eta seriotasun gutxi. Badakizue, zuzenketetan eskatzen ari zaretena badagoela neurri handi batean aurrekontu hauetan aurrikusita. Beraz, guztia osertarako. Ez zenuten akordioa nahi, ez jatzue interesatu. Eta hortik dator hasieratik ezarri zenuten lerro gorri gaindiezina. Bazenekiten erreforma fiskala ez zela negoziatuko. Hala eta guztiz ere, sailburuak, zuei eta gainontzeko taldeei, urtarrilan erakunde eskudunekin, errespetu osoz gure erakunde eskudunekin, partekatutako hausnarketa hasteko konpromisoa eskaini zizuen. Politika publikoa gauzatu alizateko fiskalitate justuago, progresiboago eta nahikoagoa lortzeko bideratuta egongo dena. Beraz, Iturgai jauna, ez dut ikusten non dagoen berrikuspenerako gure estopoa. Zuk esan zenion ezetz sailburuaren eskentzari, zuk esan diozu ezetz sailburuari urtarrilean hasiko den erreforma fiskalaren inguruko hausnarketa horri.